Ondarrun jaiotako abade hon bat. Azkorekin lagun izan zen lehenago, Ondarrun bertan elkar ezagutu zuten, baina, bueno, batez ere, gero Santiagoko parrokian elkarrekin bizi izan ziren, Ibargangoiterekin, parekako taldeetan, eta gara seminario joan ziren, eta claro, lagunak izan ziren bizitza osoan. Izanok heldu ziren, baina ziren belarrietara, tarduan txe ezagutu eban, gaixoak bere barruan angelenganako euki eban, zera etzala maitetasuna baino besterik. Denporako idazle bat izan zen, baina idazle oso ona, herrikoia. Batez ere, bere aportaziorik importanteenak izan ziren euskera mailan. Bere bizikoa duzu Antonio hori, guztiz langilea, makur bakotxagaz bat eterdi egiten dakiana eta aberatza galera. Berak izan zuen euskera bizia zen, herrikoia, aberatza, estilo aldetik oso ona, elkarrizketarako, bigarren mailako personak deskribatzeko oso trebea izan zen. Literatura arloan, nire ustez, ontxe hobeto konsideratua dago lehenengo urteetan baino. Beitu, azkenengo urteetan Bernardo Atxagak, Atzo Kirmen Uribek eta idazle onak onartzen dute oso idazle ona izan zela Domingo de Aguirre.